Gaurko honetan, agerraldi hau egin nahi izan dugu, ebaluazio arautegiko 12.2 artikuluaren harira lortutako garaipenaren berri emateko. Atzo goizean, maiatzaren 30ean, Gobernu Kontseilua izan zen eta bertan behin betiko onartu zen 12.2 artikuluaren aldaketa. Beraz, esan dezakegu, hilabete hauetan zehar egindako lanak bere fruituak eman dituela, eta hurrengo ikasturtetik aurrera 12.2 artikulua aldatuko dela. Honakoa izango da artikulua hemendik aurrera. 12.2 artikulua, deialdiari uko egin. 2. Etengabeko ebaluazioaren kasuan, azterketa deialdirako ezarritako data ofizialean egingo den proba osagarri bat egotekotan eta horrek 140 baino gehiago balio duen kasuetan, probara ez aurkezte hutsak ekarriko du automatikoki kasuko deialdiari uko egitea. Azken probak 140 baino gutxiago balio duenean berriz, irakasgaiaren irakaskuntza aldia bukatu baino gutxienez hilabete lehenago egin beharko dute eskaria. Eskari hori idatziz aurkeztu beharko zaio irakasgaiaren ardura duen irakasleari. Orain arte abian egon den artikuluaren bidez, ebaluazio jarraia betetzen ez den unibertsitate honetan, ebaluazio jarraiturako pentsatua zegoen artikulua inposatzen zitzaien ikasleei. Modu horretara, ikasleek ikasketa planifikatzeko duen gaitasuna mugatu eta ebaluazioaren gain izan beharreko kontrola murrizten zuen. Horregatik egin dugu lan betik artikulu hau aldatzeko. Eta azkenean lortu dugu aldaketa gauzatzea. Hurrengo ikasturtetik aurrera, deialdia eriuko egin ahal izateko, nahikoa izango da azken probara ez aurkeztea, azken azterketak 140 baino gehiago balio duen kasuetan. Garaipen hau, ebaluazio arautegia ikasleon behar eta interesetara egokitzeko eta garatzeko bidean urrats moduan kokatzen dugu. Ikasleok, ikasketa prozesuaren baitan autonomia handiagoa izan dezagun, ebaluazio arautegiko hainbat puntu eztabaidatu behar ditugu. Hala nola, ebaluazio jarraituaren izaera, azterketa eredua, ebaluazio irizpide nondik norakoak eta abar. Gaur-gaurkoz, martxan dagoen ebaluazio arautegiaren bidez, etorkizuneko soldatapeko lanean izango diren ebaluazio disiplinamendua, erritmo azkarrak, nagusiaren behar eta nahiaren arabera gure bizia moldatzea, gure arteko kompetentziak eta abarrak banerarazten dizkigute. Egoera horri buelta erdi eman eta elkartasunean oinarrituko duen eta ikasleon gaitasunak errespetatuko dituen ebaluazio arautegi araiki behar dugu. Norabide horretan kokatzen dugu 12.2 artikuluaren aldaketa. Lortu dugun garaipenaren bidez, ikasleek ikasketa prozesuaren baitan autonomia handiagoa lortzeaz gain, kontuan hartu behar dugu, hilabete hauetan egin dugun lanaren ondorioz, lortu dugula 12.2 aldatzea. Hilabete hauetan zehar lortu ditugun 7.500 seinaduren bidez, mobilizazioen bidez eta finean gure indarren batasunaren bidez eskuratu dugu garaipen hau. Beraz, aldarri honetan azpimarratu nahiko genukeen puntua zera da. Egin dugun lanaren bidez eta ikasleon batasunaren bidez lortu dugu artikulua aldatzea. Oraindik, ordea, bide luzea dugu egiteko. Apurka unibertsitatearen baitako langileon baldintzak hobeak izan daitezen lanean jarraituko dugu. Kontuan hartu behar baitugu, langileon baldintzak gero eta prekarioagoak direla. Eta egoerak okerera besterik ez duela egingo langileok ez pagara elkartzen eta ez badugu horren guztiaren aurka egiten. 12.2 artikuluaren aldarria hasiera besterik ez da izan. Oraindik lan handia geratzen zaigu egiteko. Unibertsitate baitako langileon baldintzak aldatzera begira. Izan, hilabete bukaerara iristeko zailtasunak dituzten garbitzaileenak, izan kopistegiak eta kafetegiak ixtera behartuak diren langileenak, izan beraien lanagatik diru apurrik jasoten ez duten ikerlarienak, edota izan unibertsitateak dakarren kostu guztia ordaintzeko gaitasunik ez daukaten ikasleenak. Hurrengo ikasturteetan lanean jarraituko dugu unibertsitatean egoera lazgarrienetan dagoen jendearekin. Unibertsitatearen baitan gero eta baldintza hobeak lor ditzagun borrokan. Bidean ikusiko dugu elkar. Indarrak batuz, gaitasunak biderkatu.